Kaixo ikusentzuleok! Gaur Euskal Herrian egindako azken erronka ikaragarriaren berri ematera gatoz. Duela gutxi, 104 kiloko burdinazko abea Urko mendira igo zuen, oraindik errekuperatu ez den azpeitiar honek. Gaur, bere koñatua Jose Ramon Lasa marka haustekotan da. 150 kiloko abearekin egingo du saioa, bere kuadrillakoek lagunduta. Ilasa! Poztrotzaino naukak! Ondo zioak gauzak inotzia! Noiz inbiek apostua hiru kuñauakin zerriguri guztia emateko! Kaben dia! Ibi. Bokadioa bat mesez. Bai, ezkaztu tortilla bariatuk, xolomo gaztakin, xolomo piperrekin. Beste hori, daiola hori txeda ba. Hori bokadio izango da, ero? Bai, baina hori ez da zutzeko mokoa, Txelastalanetako modukua. Zedauka ba. Berak atasko, ero? Arra jotzea, miura gana dira, jo? Ba, horretako ba nahi juapa. Igual jostak zedaukan. Talidak. Seguro, alo? Bai, seguru nahak. Gihone ez itorri narrez, Haixauta, go? Daiola bat nahi juat, bale? Bale. Che, ¿estás seguro? ¿De verdad que querés una dayola, loco? Daiola esan du, ezta? Bai, gizajua, jakingo balu. Aizu parkatu, ez dut uste aukerarik onena egin duzunik. Daiola bat ez da jolasteko. Zedauka ba. Bomba atomiko matala. Hala, laida zupagien, Seguro najak. Arrapotza. ¿Ya se pringó? Arratzaldeon ikusentzuleok. Gaur, estreinako sospatu da Trebiñon kilometros jaia. Milaka lagun elkartu dira galtzear dagoen gaztelera indartu eta aldarrikatzeko. Bertan izan da, Nerea Izeta gure lankidea. Nerea, segiro dago Trebiñon? Kaixo ikusentzuleok. Eguraldia lagun, 80.000 pertsona inguru bildu dira hemen. Garai batean euskararekin egiten zen bezala, hizkuntza indartu eta zortzaion errespetua aldarrikatzeko. Aurten aukeratutako leloa, boka a boka y hablo porque me toca izan da. Festetan ohi denez, gaur hona hurbildu direnek erruz jan eta edan dute horretarako propio jarri diren txosnetan. Hala ere, asko izan dira, indarra ahotik galtzen dutenak eta euskeraz hitz egiten dutenak. Apai, barkatu. Opa, jarri jazu una torta de chorizo eta kalimotxo bat. Mire usted, un idioma no se pierde porque los que no lo hablan no lo aprenden, sino porque los que lo saben no lo hablan. Y la torta chorizo se le va a poner su padre. Aita. Asko eta asko izan dira, gazteleraren festari babesa emana izan diotenak. Inguru guztietatik etorriak, erdaldun berriak ere asko izan dira.
No, si yo me acordachen cuando mi ama hablaba en castellazo y bueno, en Navidades cantábamos tengo una muñeca vestida de azul, vestidita con su canesú y... Pero pasa que luego, pues, luego viene a Icastola y se cacastúa todo y se astuchen y tal, ¿no? Pero bueno, ahora estoy en el Castellanotegui a mirar si estudio algo. Antolatzaileak pozik daude. Jaia arrakastatsua izan dela diote eta lanean hasi dira, datorren urtera begira. Lekukoa, Ataungo Eskuela Lazaro Karreterek hartuko duela esan digute. Besterik gabe, Trebiñotik Nerea Izeta. Pilota zaleok, Gabon dizuela. Hemen txegaituzue, Josean Tolosa eta biok. Gabon, Josean. Bai, behondikera, Xavier. Beti bezala zintzo, nire ondoan. Esaera zaharrak dioen bezala. Adiskide honakin, orduak labur. Bai, guanak hoiz esatezin. Adiskideekin noa, Josean. Gaurkoan kantxa irristakor sumatzen dut. Bai, freskoitek eramatek, Bai. Nuna da pixkatzeok. Pista nahiko irristakor eta labainkor. Nola bai. Baina esamarazeok ambiente poliki dola ematek, Bai, hementxe tuperra prest. Bai, martxantzeok, tripakekin beteta. Bai, eta esan beharra dago gaurko protagonistek babarrun jana izan dutela partida hasi aurretik. Bai. Hementxe ditugu ba imaginak. Seriotasun ikaragarri edake alamateik, konzentrauta zerek. Ba, jaurtik eta garrantzitsua dau. Bai. Hortxe erratza hartuta. Hau nu jolastei hau? Hau Norvegian eta Suedia alde hortan. Jolasten duten kirola da, kirol nazionala. Bai. Ba, ni zen nahi dugu esate hau, honek etzekak ez gatzik da ez piparrik etzekak, hemen etzeok indarrik, etzeok ezer. Bai, ikusten egatxik, erratza pasatzei, etzegit, gu etxeko sozia pasatzen egiten premia rabatzekak eta. Eta emakumeak agere dituk. Bai, ikuste, hau tenisa bezala izango, neskak eta gizonak danak elkarrekin. Txandala die politia. Bai, ikeragarri politia dituk. Artxiboetan harakatu ondoren, lortu dugun imagin sorta hori erakusteko asmoa baitugu. Bai. Astero legez, mesedez Jurretako lankideak hortxe ditugu imaginak. Ara. Hortxe pilotariek ikaragarri izaten ditek, normalean. Bai, bakik kirol oso zeadek eta ean iteitek ikearagarri. Bai. Orain arteko markarik onena Berasaluze zazpiarrenak. Bai. Du. Nik esango nik Berasaluzek ean bezala pelota emango balioke, beste goimaiako pelotari izango guan. Barkatu ja Xavier, baina hor ikusi ju esainen arpegik dana esatezin, galdutako pelotari. Pena ematen dik. Bai. Hementxe guiztuetako lagunak, hortxe irujo. Bai, barkatu jak Xavier, baina hemen jaten edituk, da nik ez egin zea edituk jaten. Hauxe imagina, aukeratu dugun imagina, Mikel Goñi bere saltxan da. Bai, dudik, Mikel Goñi bere saltxantzeok hor, sardoa, jendekin tabernan parrandan, oidek bere ambientea. Hauxe gaurkoz, eskerrik asko, Josean Tolosa. Bai, iri. Izan ondo, eta segi. Hola. Egon guatxik. A la buena, aquí estamos, donde estamos, cumplimentando la labor encomendada. Así es, hoy hemos puesto el control aquí, mañana lo vamos a poner en la A1 y pasado lo vamos a poner en la A8. Y al otro en la A toma por culo. Y ahora les vamos a decir cómo decidimos dónde poner el control. Flamarique, proceda. Fíjate. Es muy sencillo, compramos un mapa de la Vascongada, cerramos los ojos y con el dedo apuntamos al sitio que nosotros elijamos. Pero sin tocar Navarra, ¿eh? Pues el control lo vamos a poner en Anchove. Anchove, pues no me suena. Pero mi sargento, pero si el pueblo se llama Anchove, el Anchove. Muy bien, el Anchove. Pues mañana el control lo vamos a poner en Beazain. Pero si en la punta de mi dedo pone... En la punta de su dedo sí, pero en la punta de mi nabo pone Beazain. Así que en Beazain y a callar. Así que recuerda, amigo, si mañana no quiere que te paremos, no pase por Beazain. Flamarique, deténgame ese coche, que lleva una pegatina de nuclear riquez. Betoz, holtza gainera, Portu eta Petrirena bikotea. Aurreko bikoteak egin lez, Portu eta Petrirena, proba honen funtsa herrimak osatzean dago. Gura duzuen doinu eta neurria erabilita, herrimak bota. Kotxea berbagaz hasita.
Adibidez, kotxea, bat biru erantzun barriro. Kotxea. Portxea. Batxea. Jertxea. Pertxea. Ataunen pertxa ala esaten da, ezta? Etxea. Merkea. Entzun dakigun txapeldunaren ahotsa. Bi hitz horiek ezin dira bertso berean sekula sartu. Etxea eta merkea, hire herrian beharko, ez nirean. Grano bakazu, hori ja, puntxu. Que beti kristal mina ematen jazu. Ai, oi. Kame, tia! Bale! Neone lehertuko ez ditut gehiago lehertzen utziko. Ez, bale, berdin dit. Nazkatuta altzaude zure neskak zure granoak bakean ez usteaz? Ezin alduzu grano bat ikusi eta lehertu gabe egon? Ba, ez zaitezte larritu. Haserre hauek guztiak bukatuko dituen produktua baitugu zuentzat. Kaixo, Mary Jo. Kaixo, Donovan. Zuri ere granoak lehertzea gustatzen zaizu? Noski, Donovan, emakume guztioi gustatzen zaigu hori. Hara, belarri ondoan bat duzu, utziko didazu lehertzen? Ez, Mary Jo, zergatik ez duzu 1000 grano dituen haragi pilota probatzen? Arrazoi duzu, Donovan. Badakizu zenbat grano dituen, 1000 grano dituen haragi pilotak? 1000! Pentsa ezazu zenbat momentu hunkigarri emango dizkizun haragi pilota honek. 1000 bai gutxienez. Abantaila besterik ez du produktu honek. Bikoteak askoz ere gutxiago haserretzen dira eta erlazioak asko hobetzen dira. Granoa oraindik gorria zegonean berak azkazalakin estutu eta odola besterik ez ziten ateratzen. Ez zion gran hori heltzen uzten eta mina handia egiten zidan. 1000 granadun haragi pilota dugunetik, akabo momentu horiek! Autobusen adibidez, lanean indoala baten bat grano batekin ikusten manun, ezin nion tentazioi eutxi. Huen, 1000 granodun haragi pilotakin ez diot jendeai granai duen birature egiten. Hau, ez dakit nola esan, bikaina da. 1000 granoak lehertu bat dituzu eta batere gabe bazaude, lasai! Atzeko depositoa maionesaz bete, sartu hozgailuan eta berriro izango dituzu 1000 grano nahi duzunean lehertzeko. Dibertsioa eta plazerra ez dira sekula amaitzen. Erosi ezazue agortu baino lehen, 1000 granodun haragi pilota! Ikaragarria! Arraio? Ia laiz, Jesus? Bai. Aba, ni Matias. Ape. Ba, Matias, arranka, lo hartu horretik. Ze? Hau txarra pasalde, bo? Zeba, sustu emondotutala. Sustu, ba? Kostako zaik ni bildurtzia. Kolore honi ez da, bintzat? Makillagia da, Makilla... Akabaramos! Oitakua, Gotikoa da, patxi. Hoi leheno izango guan? Leheno makillatzi dituan mutilak mariko egituen? Gotikoak tribu urbanoak dia, patxi. Tribu urbanua? Ba, hoi zer dek, inditxonetzako autobusa, Ara, emakumia makillatzi ditu guapa goteko. Ez hildakoan tankera izateko. Kari eman berriko paeta ematek eta. Egi ezkerreta, eta kontu semaforoakin. Zupe bokazu bigote zikin askoa, eta ez dut zer esan. Zer dakik nahi biotien kontra. Elegante askoa dek, emakumia ikiere guzta ezatek. Ta ik zer dakak galipota begitana. Lagaidazu, zure eskobila zikin hori garbitzeko. Nola deitu jok nahi biotiai? Eskobila, komuneko eskobila. Ara! Baina baina ezin daga, tu patxi! Zeko! Jesus, pasai aurrea. Kaixo, guasmankeko ikusentzule finok. Ederki zaudete sofan jarrita, ezta? Tira, gaur errekor barri batekin atorkizue. Eta nire ondoan, Mark Cavendish. Dalaztek etoretako, notario fina. Hello, everybody. Tira, ez dio Peter ulertzen, baina mutil jatorra dirudi. Guazen gaurko desafioarekin.
munduan ez da inor gure protagonistak lortuko duena egingo duenik. Beraz, ezagutu dezagun. Guazma, Mark! Goiz, Mark! Hauxe dugu gaurko gure protagonista, Martin Petrikorena. Eta zer egingo duen, berak azalduko digu. Izan ere, ni oraindik ezin sinetxitan abil. Zein da zure abilezia? Bueno, kutxatik bidaltzen dituzten gutunak, euskeraz irakurtzen ditut. Behin ere arnaz hartu gabe. Zer esaten ari zara? Hori ezinezkoa da? Incredible! Ezin eskamaten du, baina izugarri entrenatu dut eta, bueno, entenditu, ez dut batera entenditzen. Beste 3 urte beharko dut. Zu gaur egingo duzuna zaina, ez du inork egin orain arte. Saiatu, denok saiatu gara inoiz, baina lortu duen bakarra, Martin da. Eta zer uste duzu, gaur notarioren aurrean lortuko duzula? Bueno, saiatuko geha ba. Ea ba, presa zaudenean, abixatu, eta nik emango dizut hasierako keinua. Prest? Mark? 3, 2, 1, Mark! Gaurko egunien balantza aktiboek 1,7 azkundi izan dutela aurreko urteko unberarekiko azkunderi hartzeko duen baliabideen azkundia finantzatu duen kreditu zorraren igoera handiari eta kredititan egoera garbi egitxiari zortaia! Bai, lortu du! Martinek lortu du! Dena ikusta genuela uste genuenean, hau harrigarria izan da! Zorionak, Martin! Zorionak, Martin! Zorionak, Martin! Martin, zer moduz, Martin? Ekarta zute oxigeno bombona bat, hau, itxo egingo zaigu bestela hementxe bertan eta denetik ikusi genuela uste genuen jaun Andreok, eta gaur beste errekor bat irrindu dugu hemen, eta nahi izan ezkero, datorren astean, hemen izango gara berriro, aio! Eta, nire makillaje horrek aguantatze aldik izter dira, ze konduzitzen eatealik, izter dira, oentxe ikusikoek? Ez dut uste, ni oso pertsona tranquila naiz. Bai, oso tranquila alaiz. Hei, jarri martxan! Eutzi da zu bitxartian. Hau zerdek, karia horpegin imotekua. Pastaka jantza gehiago horrek, batxi? Oino, pasta ekare aldeñok, oidek detalia, Ez, zuri da. Oino, jateko izango abintzat? Tarantulia da. Eka benio! Hau zante baineko arbiama, Ai, arbiama! Ai, nosko batia! Luna! Tranquil, ez da huese betxe, tranquil. Ez du leseitzen nola ezetz! Baina oian kian jota kisto mine egiten eta apeatzi kiloko arbiama, Zuza, zu, exageraua, baina ez da bela eze betxe. Hori nire maskotia da, suerti, moten doz, horretxik karri dut. Aurrea, beka beni, aurrea! Zutiok! Ikusi aldek, nondo? Ez daki! Tranquiluko zate, zuri, etorri hona, zuri. Hona ez, aurrea, junai, aurrea! Ai, aurrea! Ezkerreta ez zina, dirección prohibida da, tranquiluko zate. Zapaldo! Hemen ezin jala 50 pasau. Vale! Biz gelditu, hai! Neontxe zango estazu zapatzeko? Gelditzek pasau! Zuri, ikusi dozue zuri? Ez! Eroin zaitik ez ikusi nuna! Hemen da! Zuri! Arbian mata hostite! Zuri! Baitia! Informatu egiten zara, zure irratia gaztea da, goizez gaztea zara, gita, orain hasten deguna. Ui, haupa, jongotzon. Bai, udaberrian gaude, zoratzenago, loreak por todos los lekuz, Honek santu guztien bezpera ematen du. Ui, badiru idea daukagula. Kaixo! Abe? Bai, kaixo, norra? Miga? Sagranio, honita naiz, zuaztea. Ez, hau egaztea da, hemen ez dago sagraroia, Abotxa hartuta baukazu, Sagranio, zartabiltza katarruekin, lasai pitzer mesetako laurretik gehiatuko gea eta prepatuko izu bermenen plaztua lepoa jartzeko. Horrek zikin guztia teko izu Don Javierren esortismo babesela. Barkatu, baino hau egaztea da, egaztea. Desgaztea, malo, hori osteoporosis den, ez nia berren, ez nia. Ez, hau egaztea dela. Baiet, atxuina, dena txengorra, Azukri altu xamazile, baina oído fino, iria berriz kalzio falta den kalzio. Ez esan du? Kantzillo falta esan du? Bueno, balasa ize, egaztean sekula ez da kantzillo faltarik izaten, eta gaurko honetan, Los Manolosen tema, kantu eta abesti izugarri bat jarriko dizugu eta, bai? Bueno, bazuentzat Los Manolos, impresionante!
Kantzontziotan jetxi, azerre iritsi, maiuta zintzela eskutik endu. Leiotik kanpota, aiba porkulota, gaueko turno naota. Oain bailoni, naino naino nao. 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 Goizeko zortzietan, bozinak lotxetan, nere txaurreko parkinian. Doble pilan utziz, furgoneta traban, ezin lanera jurpakian. Kantzontziotan jetxi, azerre iritsi, bate batez da kristalian. Bozinak dira isildu, hause merezitzen dut, gau ez lan egiten baineu. Oain bailoni, naino naino nao. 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 El naino naino. Oain bailoni, naino naino nao. Oain bailoni, naino naino nao. Ole! ¡Qué arte! Que lo borda, lo borda. Aztea, begian, hor, nahi alde, Xabier. Erki gatxik zaleok, Gabon dizuela, Josean Tolosa, ere menda, Gabon, Josean. De jondeiala, Xabier. Gaur ere zuentzako bizitza errazteko asmoarekin. Bai, gala, Xabier, garre imeia jaso izkidu, gainezka gatxebiltzek, imeiak eta gure, bai, gainezka, Xabier? Bai, gure gainezka, Gure bai. gainezka. Bueno, gaur Zumarrako pakitak bidali digu mezua, Bai. Erki gatxik abildua eitb.comera. Bai, eta beak galdetu ziuk, nunbait garajen bau, mendaka hola bainera zahar bat, eta botatzeko pena emantu mendio, eta orduan ze erabilpeno zein leiken. Ze berrera bilpene eman, zea bainera zahar horri. Hoi da, jartzea daka, igual txarriku barru sartu lotuta, eta ua ze batzeko, azteko jartzea. Ze batzeko. Jartzea bakak. Pato batzuk, holako bat. Hoidek, baino guk gar jakusi bat ingo dugu, Xabier. Jakusi bat, bainera jakusi bihurtuko dugu. Bai, hoidek, bainera bat hartu generalen baki, jakusi izatek hola oso dirudun jendiantzako. Ik bauke, gaina, Xabier. Lau dauzkak. Eta bat bajera gaina. Bat bajeran daka gaina. Eta orduan guk hartuko ju bainera bat, zarroitako bat, eta jakusi baten bihurtuko ju. Ikusi nahi galezue. Ba, laundu gukin. Xabier, betu, akurik hemen adituk, Akurik, akuri drola, martxan betire. Bantxe. Oke, funtzionari, bihurtzitu ja. Bai, Xabier, Ara, eta akuri drolak, gora. Oidek. Lanea. Oidek. Eta ikuste zuen bezala, hemen txedakau ja, bainera, prepatzeko zeokau, eta elementukin, hemen dauzkeu tubok, desagueako, eta aizea bielduko guen zeade bai, hemen dago, mangerak eta hemen daskau, eta ordun hasiko gea, hemen zulok iten, Xabier? Lasai pakita, zuk bainera baukazu, bajeran, baina zuek espazio etxean lasai, Euskal Herrian mendin milaka bainera daude, bitako bat hartuta, jakuzi bihurko daiteke. Hoi da, eta orduan, hemen buelta emango duzu hau, eta hemen hau desaguen zuloa, Xabier, ez beste zertako hau desaguen zuloa dek, eta hemen oain zulo batzuk ingo xio, Xabier? Zuloak ingo izkiogu bainerari, jakuzi ehar bat bihurtzeko. Hoidek. Bueno, aurren entxupat inderkoet, ze akuri drolan. Bai, Xabier, entxupat zak. A ber, gua martxan idek eta? Honekin. Hoidek. Erki, hemen. Martxan dago, akuri drola, eta... Guain, bitu. Hori eman eta akuri drola bera.
Eta orduan hemen hartuko ditu eta zulo batzuk ingo txegu, hemen, ba, bost zulo, potxo aldene bai zulo ondigo ingo ju, hor burbuja garrantzitsua izateketla. Beti potxo aldea gozo. Oide, eta bitarten Xabierri merdek instalaziontzako zea, merdek. Bueno, bitartea instalazioetako, arki. Xabier, erotuta gatxerek. Betaurrekok eta seguridadea oso garrantzitsu, Beti, hau ez da okurriture, ez egitia. Betaurreko nundia. Ez egitia, ez da okurriture etxian, Hau, inbierra gazu, Oiek eta. Orduan, hemen zulo markatzen. Bueno, akurdirola gastatzen nahi gara. Hala ere, hau argitzen du bitartean zuek segi programa ikusten, eta bere alaxe, gaude hemen zuekin. Zer hor dutan, Mirari? 6:32. Umie eskolatik bueltan pakian utzi haitu? 6:32. 6:30 hemen bihartzun. Nengo altzea lasai aita. Sartu te, umia. Bestia bai joaz etxea, gubian unda. Hemen da. Ai, Martin. Kaixo, Martin. Kaixo eskolan. Ondo. Merienda sukaldean dezu, Martin. Bale. Et. Itxoin, Martin. Etxeko lanik baldo kaso. Ze? Eskolanetako andereñoak bilar poixpolekin dindako zehatze eramateko esan digu. Lasai, neonik lagunduko izut. 2008 urtean Martintxok ez nahiko atera zuen matematikan aitari integral bat egiten laguntzeko eskatu eta azterketara 20 handi batekin bidalizulako. Bertsuak atera zizkioten eskolan gixasuai. Gaur, pedagogiako liburu potolo bat irakurri ondoren, semeari etxeko lanak egiten laguntzeko prest daude Euskal Herriko gurasuak! Bagoaz, lasai Mirari, oantxe, Hola bai, arki. Erra. Egunon, Martin! Egunon! Hemen txezu! Erra! Eta bain segitzozu eskola. Mirari! Gau oso hau iten, geu gainen xeitzeko? Banu hemen ditxoixa mutxur ematea bestela bate bat akatu. Eskerrik asko, ama. Ez da ezer. Zera zureitak indako txerrikeri horrekin, eska seguru. Baina Martin, jainkoan izenian, urra zureitak galdetzen maizu etxeko lan idezun, ez tezkoa esaiozu. Hemen txegara bueltan, kosta zaigu pixkaten, Josea, baina azkenean, lortu diaula. Bai, diskusio pixkat izan diu, kalaka izan diu gure arte. Nola hauan, obestalde hauan, azkenean kalakan bezala akordio batea iritsi gea. Oide, eta azkenen ondo. Eta, behitu, fijatu ondo, hemen ze instalazio indiun, zea kablekin da, hemen jabekin da, hemen zulok indizkiu, aizea sartzeko, eta oain bakarri faltaek. Hoixe bakarri falta zaigu. Kompresoreatik aizea hartu, eta omen konektatu. Ikustau, Josean? Prat. Momentu, unkigarria hauko. A ber, ikusi, betu, gertatu pixkaten. Horri ikustea. Betu. Ikaragarria, Josean. Eta hau, batematek probatu beharko iba, Xabier. Bai, batematek probatu beharko du, eta guk erropan diru desente gastatzen dugunez, ba ez geha, hemen hasiko baina estriptiza egiten. Oide, Xabier. Eta gure lagun min bati esan diegu etortzeko. Patricio. Patricio. Aurrea, Patricio. Da frontoian, eta Patricio, etorri mesedez. Etorri lasai, Patricio.
Ezai, lotxatu. Jarri ben, lasai, Patricio. Ondo alaiz. Ondo. Patricio, frontoian gure ondo notea beti, Patricio. Ma bostekoa. Ondo alaiz. Patricio, aspaldit dutxatu, bainatu alaiz, Da, jakusi sekula probatu aldek. Talasoterapia egita olagoik ez? Bueno, gardek, euna da. Gaur probatuko dek ba. Jakusi ja. Bueno, Patricio. Oide gorputze, Patricio. Oide zerzoia. Kantotzen jo berrik iretorria gaina. Tia barrua, kontuz. Egaltzer dikendu, mesedez, Patricio. Ez, tia. Bueno, hobe ezkentzia igual, tia barrua, poliki. Oso ondo, Patricio, harri lasai. Esei, barrun. Esei, lasai. Xabier, zenbat aldiz bainatu eiz, Patricio? Etzeo, nervioso da, Patricio, eta bera oitura. Patricio, betu, tak, honi pixketa emangazio, jabe emangazio. Eta... Zemuz edo, Patricio. Zemuz, Patricio. Ondo? Barra hoiak egosten, nauneko. Balantza asko. Earki, oso gure, Patricio. Buskarra botatzeko hori, harra. Patricio gustoa? Bueno, ikusi zue. Patricio gustoa, gu gustoa, eta zuek gustoa seguruenik. Eta oain, Xabier, hau iteko, goatu itzau, ze pauso eman bardian? Hoixe. Onartx, eman beharreko pausoak. Bat, bainera lortu. 2, zuloak egin. 3, tuboen instalazioa egin. Eta 4, gozatu. Bero, hemen txegea, eta oain problemak izango ditugu. Patricio, jakusi jatik ateatzen, guztua baitago, Josean. Betu, etorri honea, betu ze bultakoa dauken hemen. Bera. Betu ze bultakoa. Hau da nahi da. Dios! Xabier, kontuz. Bueno, hau ez da dana beria, eta Patricio, guzta? Bueno, hau ospatu beharra dago. Oidek. Patricio ere kopaskat emango dio. Isabel Preislerre, Oska, jomen da holago bat nahi omendura etxea gota. Lasa, Isabel, 10 bat bihariko izkizueu. Esnez beteta bialduko izau. Bueno, Earki atxik, datorren hastian berriz hemen izango gara, zuek nahi bat zue, eta eskerak ite bat juzue. Hoi da. Goixen Tolosa eskerrik asko. Iri, Xabier. Patricio eskerrik asko. Ta segi ondo. Egongo atxik. Ikuste alde, Jose Ramon. Bizitza latza, Afrikako ume beltzoina, Yes. Nik agonta dugu ez da minutu bat ere hola. Ze, Leo jen aurretik horrik, Motel, arpe jadan euliz josita. Ire pintxoak eraxatetuk. Ez gainbesteako izango, Gaina, errazatuk ba, akatzeko. Lau euli puta akatzeko hainbeste histori, zea? Jose Ramone bai, Jose Ramonek akatuko like, dozen ardi euli, Jose Ramon, Jose Ramon? Ezkerreko eskuekin, da. Eskuekin? Eskuekin bai, baina beste zehozekin ez zituak gainerra sakauko. Jose Ramonek ezetz, Jose Ramone baietza akatu, bakailu seko batekin 2 minutun, dozen ardi euli. Bino, apustu kontu hau zitzen atxeo, ni nahiko landiat eskaga horrekin. Atxolde, Rufino, honek kamioika butano emango likek, mendin gora. Baina hemen teknika zeok tarten, teknika. Eta honek etzaka potroi. Mekaben dio, dozen erdie, zazpi euri ekatuko eski bagailo puta horrekin. Rufino, ez altzion bakailau gaztitxoik, honek nesko izarratu ingo zaiak. Zai, Jose Ramon, hoi hitzako ez tekizeta, zeitxu nakatuko etxuk. Itxoten, ekarri alitzuk albi. Bai, hemen zare, gozo oso. Habernan, ez holan erresaua. Hasiek, aitzaki jartzen. Aitzaki, mekaben, askatu itzak. Txikitza. Hei! Venga, konzentratu egin! Jose Ramon, eman jok! Oide, venga, animo! Iru falta ziztik, iru! Iru, Jose Ramon, iru! Ja, eman ditzok, ja, eman jok! Venga, Jose Ramon! Oide, keta, venga, tri falta ziztik, Jose Ramon, bi bakarrik! Eman jok, Jose Ramon, eman jok! Ondo! Bakarra falta zai, Jose Ramon, bakarra! Eman jok, Jose Ramon!
José Ramón, te digo, oye, que se va tú hoy. Gusta da, txortan! Teknika eta ostu ja, lortu jaz! Lortu jan. Bakailu, jongo logatu baldo. Konprobazake horrek! Esan diat, igual di erra pertxutako, Mai Carmen. Ondo alguaz, Maikros. Nire ez dinat, arboletan marka ikikuze. Bazen nahi den letrero jartzea, atención, perretxikos al monton. Zampana. Venenoso bat hartzen baina, o drogak inaztutako bat. Lasaio nahi, Mai Carmen. Katalogua karrinat eta... Hamurketako egingo bageno, Maikros. Earki, txokolate berua karrinat termuan. Ze, pareja, txaleko refrentate eta guzti? Ze, igual, basurde mate garrapako zetxoen bilurrez, igual. Mai Carmen, atxa, ez da nitsi urata? Horre baldake, goizeko bostetan etxetik atea eta nunpetan obligato joa bala. Txaleko amatia, babu alakoa. Bazeman, azkar, Bestera peretxe guzti emango izkinta. Torri neska. Maikros, hemen da hola bat. Etorria jaskar. Ez da ikutxure, Txortena garaitu bat zaiota. Amanitaz dala usteinat. Revuelto eharren goño horrekin. Ze, pareja, laguntasunin eizuela. Amanita, baina paloides. Palotes? Venenosua, Andra. Venenosua? Ama ez da ikutxure! Mai Carmen, bazeman! Maikros, bazeman etxea. Almentza piztina juneskeo, arrepatuk iskin ongua. Aitzi hauen. Zurrungak. Usteinat bakiala nola bueltatu etxea perretxikokin. Heldu hortik. Heldu hortik. Asko, txika. Eitu zoze. Ez dela txampinu jaten da garriko zaion da. Laskartio. Oin bazakin hau, nondakan gure perretxikotako koto pribatua. Azte buruan laun eskakin errollatu nituen. Aurki ETV baten... Estarrin Xabi Espektrutegi. In your neighborhood, who you gonna call? Ne Mercedes 600-en hor jutenan, limitadoreak enduta 280-an. Toda hostia. Hau fantasma. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Beste estarrin, Mikel Pantasmizabal. If you're seeing things running through your head, who can you call? Jo, zelango politxa den Bilboko ondartzie.
Hirugarren estarrin, Hector Plasma. Egoñako Andramari Bizkaiko! I ain't afraid of no guns. Aurki, ETB baten... Who you gonna call? Kazafantasmak. Pick up the phone. Venga, Jose, alabak irintzen behar dugu. Bai, badakit. Psikologako izan zigun? Bai, baina ez dakit zesan. Galdetu jozu zen muz eskolan? Saietuko naiz. Ta, ez ditxu? Ze moduz eskolan? Jose, hola iz? Beste modu badian, psikologoak eakutze zigun bezala. Tu, zimerrizkelen! Jose, psst, sin más? Tu, zimerritzt, mutilekelegin! Hori zuzaketa? Blu, ez gerle! Baina zure aita naiz, eta uste dut, eskubidea... Zure aiten, eskabarridekat krekitiko! Hola jarrazuna! Bajan! Amarrrr! Desde luego, Jose, hola ez goa zinua. Bai. Garai bateko teknologia egin, hobe bizeginan. Zapatilla eginta, fuera! Gabon ikus-entzuleok. Gaur estreinatuko da Donostiako zinemaldiko 54. edizioa. Urtero bezala, euskaraz eginiko hainbat eta hainbat film ikusteko paradaitzela izango dugu. Bertan dago, zuzenean, Nerea Izeta gure lankidea. Nerea, ze giro dago Donostian? Esan bezala, hastear dago zinemaldiko 54. edizioa. Sekzio ofizialean euskarazko 12 pelikula leian. Nork eramango du aurten urrezko maskorra? Gabon eta ongi etorri zinemaldiko 54. edizio ontara. Bienvenue à la 54e édition du Festival de Cinéma de San Sebastián. Welcome to the 54th edition of San Sebastian Film Festival. Barkatu baina, eske, hau ez da oskatzik, Bazpada idatzita ekarri behar izan dut etxetik. Ia ba. Buenas noches y bienvenidos a San... Bebas... Tian. Dakizuen bezala, erdera utxean eginiko bigarren produkzioa estrenatu da gaur goizean. Enseñame el camino Isabel. Aurreko urtean, Arriba Etxebestek izaniko arrakastaren ondoren, baserri batera erdera ikastera joandako erdaldun berri baten goraberak iritsi zaizkigu. Ya hemos llegado a los terrenos que heredé de mi abuela. Arranca ese tractor y yo mientras esparzo el estiércol. ¿Sabrás conducir? Anda, joven, sube, que tú de castellano nada de nada. Si es que vosotros los nuevos castellano parlantes os creéis que lo sabéis todo. Erdera zerraoan egina dago filmea antzemango zenuten bezala eta polemika sortu du gai honek. Pelikularen lehen proiekzioaren ondoren, jendeari iritzia eskatu eta onats jasotako erantzunak. Bueno, déjame que te diga que yo soy Erdaldun Berria y me he identificado a tu erabat plenamente protagonistoiarekin. Bueno, que ondo pasar, que barres, que jajas... Oso. Egunero, hemen egongo gara zinemaldiaren goraberak zuen ganatzeko prest. Besterik gabe, Donostiatik Nerea Izeta. Are, pixka gehiago. Gaur igandia eta. Are igandia, pixka gehiago.
oraintxe bertan bidali dizuet email bat zuen korreora. Begiratu, agur! Zer? Goxo, lo, ezta? Kalera! Nik otxekin dut ascensores potronora. Lo egita gustatzen zaizu? Ba, bihartik aurrera nahi adina egingo duzu. Agur! Putako mia! Goxoa dago akaita. Bai, horrek Bartzelonan azaldu golazten. Akaita eta ture jandea eta... Bai, bueno, ikusentzule, ongi etorri, letren errepublika txiki honetara. Gaurkoan euskal sormenan, euskal kulturan sormenan, bere baitan sormen guztia biltzen duen idazlea dugu gurean. Gabon, Hilario. Gabon, Jasier, bai. Asko gustatu zaitoi sormena biltzeko... Bai, gustatu zaitu. Asko. Detaile politia zure aldetik. Bai, bere Jasier. polo nazkar jorrekin etorri zaigu. Lepua berotzeko. Ez da giro izango. Ez da giro, ez. Bueno, Hilario. Bai. Gaurkoan ze dakarki guzu, zein da, ze prozesu eraman duzu? Nire azken obra, ekarri zut gaur aurkeztera zure saio ontara. Gure saio ontara. Bai, gure saio ontara, ja gure da, bai. Eta hemen txedago nire azken obra. Erosketan zerrenda. Erosketen zerrenda. Bai, erosketan zerrenda, bai. Eta ze aurkitu duzu mundu honetan, erosketen munduan, zergatik erosketen zerrenda? Zergatiko gustatu zait. Nire zergatia izan da, etxea jaten nintzen bakoitzian, beti jogurrak astutzen ditun. Jogurrak astutzen ditun, da Andriek berriz bueltan bialtze zian den da jogurrak eustea. Eta zanun, etxean ez eukitzeatik. Ez eukitzeatik, astu, eta azkenien horrek eraman nindun tradizio oraletik edo memoriatik. Tradizio orala hartu duzu oinarri eta lista batea, zerrenda bat osatu duzu. Eta zer jarri duzu zerrenda horretan? Lista o zerrenda honetan oso garrantzitsua da ordena. Kaos baten barruko ordena. Hori da. Ondo, Jasier, ondo. Izaten da, lehen kristautasun influentzia jota, lehenengo, kristautasunarekin erlazioa duten produktuak. Ogila, irina, olioa, gatza, azukria. Eta azukria, bai. Hola, goxa atzeko pixkate, Jasier. Kristautasunarekin lotu duzu, beraz. Bai, lehenengo zatia, bai. Bai. Eta aparte, beste elementuri bat sartu duzu? Bai. Zerbait, axalekoagoa, edo zain funtsezkoa? Noski baietz. Asko postutzen naiz galdera hortaz. Nire postu egiten naiz. Asko postutzen gara. Postu zu ikustien. Masko dira. Beste zeo, ze postu zaitu ikusten. Hortziko du. Bai, esaten dizun bezala, kristautasunak esaten dizkigun gauzak pasa eta gero, beharrezkoak diran gauzak eta gero, bizilua datoz. Bizilua, zikinak. Bizilua, bai. Zikinak batzutan. Iluntasuneko. Bai. Zikinak eta garbiak ere bai. Izaten dirala igual, Kinder Bueno, eta txokolatia, eta mikado, eta olako gauzak. Kinder Bueno. Bai, olako gauzak, bai. Eta ardoa eta hori aipatu duzu? Arduare lehenengo kristautasunean sartuko genuke, ardua. Oferta bat izaten mazu. Bai, hemen jartzen baitu... Muga. 3x4 zean. 3x4, zean da. Kriantza, horrezarba? Kriantza, bai. Hoi apuntatu. Urtekua, bai, apuntazak. Zenbatien? 3x4 zeon, baino. 3x4? Bai, bakoitza... Bueno, eta hor biziotan ere aritu zara? Berriz biziora voltatuz, esaten izun bezala txokolatezko gauzak, eta lehenengo necesidadeo beharra dien gauzak ez diala. Bai, baina adibidez, komuniko papera lehenengo necesidadea da. Bai, eta altzatzen da, irakurria dut. Baina hori beste kapitulua da, hori da punto suspensiboen kapitulua. Punto suspensiboen utzi ditut, etxea jatu eta esatezu, kabain dion, guainaztu zaiak, berriz ez pasatzeko, margen bat uzten dut, gauz batzuk izaten diela, bai komuniko papera, bai pilak. Bai, pilak izaten dira, harrituta nago. Beraz, punto suspensibo horiek esan edute, mekaben dira... Bai, astutako gauzak, bai, astuen txokoa esango genezake. Eta papera, ze txakurrena, elefantiana? Nina jo personana, ipurdi estu baukatet. Ipurdi estua? Bai. Henik gutxi ogupatzen dut hemen. Bai, nabaitzen zu bai, pixka ipurdi estu bat zehalazu. Bai. Eta besterik, aipatzeko zerrenda honetan... Ez, baino nik beste matiz bat ekitik baldaukat.
Bai, ez etzate horrete esan inguzuta. Trabela pasako jazu? Nondik? bai, pasako ez dut. Baina, zeatik? Trabela, bueno, hileko sekadore bat nahi detartu, eta puntuk itxetxuten. Magina puntu hartu berko jozu? Bai, gehiagi gauzoneako, baina, bueno, noiz, jendiago la bilaji egiten itxetxu, trabelakin, baina... Hileko sekadoria nahi dut, holako, kapa politxo. Tupe. Bai, volumen txikitxo mantentzeko. Eskerrik asko, Hilario. Zuri, Hasier. Eta zuei ere, horri, hau, Hilarioren mezua aguantatzegatik, besteik gabe. Bai. Eta datorren astean ere hemen izango gara. Bai. Letren Errepublika txiki. Hasier, Errepublika zergatik zu bazean Euskal Herriko liburun errege? Zeratik ez monarkia bat zautrela? Hori gustatu zait. Literaturaren erregea nahi zi. Puztu zea, berrez. Baitare. Bueno, eskerrik asko, Hilario. Zuri, Hasier. Eta literaturaren errege honek agur esaten dizu datorren astera arte. Hemendik, monarkia txiki honetatik. Aio, Hasier. Topa, kafiekin. Horna txoila emango jot protzeko. Zapela ditu. Zapela ditu. Tempera bien, ez. Ongi etorri, berriz, zatozuloa. Atza hole, enxugizton, audientzia ezen genuen, igeldon. 2% xare eta 3% xalabardo. Zauri honak ekipo! Ole! Hauen betiko baldera, hau zerta. Konehu ba o katu ba. Erbiedekoi, konehu ba! Etziak, indeipeko konehui! Berzinen bazere magina babua ixirik nahi. Bai, baina patu tajo ze mai. Bale! Bueno, gauain, gustau, ze esateuen gure zator nazkar joik. Kaixo, semos Jose Mai! Ondo, gaur rapat jazekat eta ondo. Baina Jose Mari, bihar lezon exhibizioa daukazu! Ikestaldak egixilik egoten, neoze, Kristo! Ia! Jose Mai! Udia, ilusioak entzen beti ezela! Oie, no grabes! Ego herri goantxe pasaia eta gaur gure entrevistan tartian Laponiatik etorri zaigu gonbiauta. Papa Noel, aurrera, Papa Noel! Ondo, koskaki! Ondo, Papa Noel! Very well! Reno kuadrilla eta nunuziek? Hortxe, etxeparen apareko eta polipasonek ondon. Kapo indio. Zaldo esan, estranjero ezin behar iguala, Papa Noel? Baina euke ez diak, estranjero esgaletu ordia! Baina... Hoi, dana hori, januzten egia, eta dana engaino eta ditxoskan! Ixiliko nahi nute ja! Ze esandek, jata borla ipurtzula dizartuko! Gauain gue, betena joan tartia. Aurrea bordatxo! Hey! Bordatxo, gaurko zekarri guk. Gaur, Jose Mai, nola da, pelota joko ba. Joaine pelota. Hauetzio gametitzeik. Beste gazten oso difentze ekartzei eta hitzea ire polita puta horrek emeti. Jose Mai, nionkar difente, ekar Cipriana zetorrek. Zein da Cipriana? Cipriana, ne koñatu nauntza, Pistona arraz ezkak. Koñetak? Ez hauntzek. Guaine akutxikos. Guaine bolita horrek, jas. Etxo, Jose Mai, haudek Braulia, etxo. Rionea, ez da hilotxeto. Jose Mai, Braulia, Jose Mai, bi Jose Maizkiok. Baita, hozten jare, venga, zein je? Pelotia ikusta ez da. Guain hauntza izartuko jau hauen, da ipurritik nolatzen ikusiko dugu, etxo. Ni puntua behizutze. Ze betena jo klase izi. Ze pasatzen, Jose Zalagi, Mai. hauntza emandako hauntza janiteula hauntzak. Oigit, ja, da zein goit. Ez egit, horre egusikoek, baina bolita egusi nahi dit bueltan. Bolo, ja, ea kantatzea. Segilota, aurrabeketa, launika tuta. Segilota, segilota, haueko amaldaki alda. Segilota,
Ipurin, natazioan! Ei, arba! Informatu egiten zara. Zure irratia gaztea da, goizez gaztea zara. Dida, orain hasten deguna. Aupa, kaixo Jon Gotzo, zer modu zaude? Oso gustora nago, lehenengo aldiz, telefonia konpainiakoek ez diate deitu aspaldian. Hori gizon notizioia da, Jon Gotzo. Bai, ez diaten pakean usten, zet belmada handia ematen duten telefonia konpainiakoek. Badirudi daukagula. Kaixo, nor dago telefonara bezaldean? Kaixo. Kaixo, Anamali naiz, Jon Gotzo txorral dago? Jon Gotzo txomen dago, nor da, bere emaztea, bere nobiagian. Ama, esan dizut askotan ez deitzeko. Baina, eta joan ikusi gintzen da, ondo zabiltza, nahikoa jataldezu. Ama, libre utzi berdezu linea, jendeak eskatzen ditu, abestiak moztu mesedez. Moztu, iria moztu aldezu. Zintximak ibiltzen juzunen, loza emateu, Josin aztakizu, beginak ere zer txikitu ikusten. Bai, ama, moztu det. Jon Gotzo, nola esan dezakezu gezurra zure amari? Baina nola, guainik ez da zure iria moztu, lotxagabe gezortina. Ui, moztu eginda. Bueno, badirudi Jon Gotzonen amaren deia moztu egin dela, baino lasai, ze zuretzat amari jarriko dugu momentu honetan Julio Iglesiasen kantu martxoso eta berri bat. Impresionante! Etxian libratzia dago berena, egunkari jartu ezkeo letzen det dena. Iztarrak eta ipurdiak lo hartu arte, nire arazo guztietatik aparte. Gaur etxetik kanpo egin det gozarilla, kafesne bat hartu det jarri zaide larrilla. Eskirrak tabernan dagon komun garabila, baina eginda gero hau da komerilla. Paperik ez do, kartoizko tubuan bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutakon, orain bullaka eskatu beharko. Paperik ez do, kartoizko tubuan bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutako, orain bullaka hasi beharko. Aber etortzen den eskotesen txakurra, eta dakarkin ahoan paperroilua, edo zir paperi da orain eskeritzekua, elefantia ere bada azalatzekua. Edo zere paperi dauden eskeritzekua, elefantia ere bada azalatzekua. Paperik ez do, kartizko tubuan bakarrik do, jarri egin behar da gaztatutako, orain bullaka eskatu beharko. Paperik ez do, bila honako. Ez, zu, hau bai, emia, ja. Hau dena zuria, alda. Eta zuria!